Begira zure ingurura, hainbat herrialdetako pertsonak zure hiriko kaleetan zehar. Pues sí que ha cambiado este barrio. Solo en mi bloque hay dos familias. Si pude cruzar el Atlántico, esto no puede ser más difícil. Vraiment, man sudon lima ganel bugon na am harutu fi. Izango te dute lagunik. Bere historia ezagutu nahi nuke. Nola hurbildu ordea. Mundua zure atarian dago. Datorren azaroak 18an, familia gipuzkoarrak eta atzerritarrak mailaren bueltan bilduko dira elkarrekin bazkaltzeko. Aldi berean, gauza bera egiten ariko dira Txekia, Eslovakia, Italia, Hungaria, Malta eta Belgikan. 2000 pertsonatik gora. Izan horietako bat. Idatzi info@mugak.org-ra edo deitu 9-3-3-1-1 telefonora. Elkarrekin bizitzeko moduak aurki ditzagun.